Hola zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera gaurkoan asteburu guztia. Ja handia zapatu guardiko 12:30 izateko. Eta gaur goiez ikustera La Ruina Donostira daukat kriston gogoa dalako podcast bat. Pia bat entzute dutena, nera itakin, baina ez noia nera itakin, kuaderri hauekin noia. Eta bai, hila aldatu dut, teñi duenez, ze ja beharra neukan. Eta ikusti zelako politxa, koier berrixa eta belarritxakuak. Eta gaurko outfita da, praka honek pixkat, hola aestetik dienak, ernaiko jertza aukeratzen dela super ondo. Eta, a konjunto joierixiakin, Loreak mendiareko txaketa hau, aspaldi erakutzen eban, eta hori, bagoiaz Donostira. Hola zuek, helduga Donostira, txenda resola hundixa, eta buseko bidein jau, eternua. Helduga, nila gozia daukat, bazkaltzeko gogua. Hola zuek, helduga, bazkaldu egun lekura, da la groseria biesekin, tipo San Sebastián. Eta etxurona dauka. Un poco más pallín, San Juan. A conjunto. ¡Zuek, qué hambre! Hola. Eta gero dauko bai hau bazkaltzeko zurek eta beitu zuek. Aste honetan bigarren aldiz kafe bat, increíble. Hemen mundu guztia diskutitzen eta ala hartu eta bota. Hau brownixa. Brownixa dago super gogorra bezala. Zuek jagarek ursalian, ezken nago emozionotan nago urduri, neot jakin zein dan konbidatu. Baina agertu ondo maial. Emozionota gare. Ezke, kreizan barriak eta bibi. Nerviosa garek. Super. Abertzin nan. Zuek, flip hau, behitu zelako abtixa da lekua, zuek behitu gare, justo parian. Eta ikusten bozue, dare, bizila. Gonbidatu entzat, bizila. Zuek ezin da, zuek imagino zelako urduri nagon. No sé si estáis familiarizados con el concepto Eider kontzertu baten egongo bazan bezala. que estrenan serie el 21 de mayo en Movistar Plus. ¿Cómo se llama? Bueno, pues se llaman Victoria Martín y Nacho Pablo. Bueno, zuek irtenga da horrenetik ez dakizu zelako ondo pasau dugun, barrio. Eta gainera zuek konbidatuak, Victoria Martín eta Nacho. Vale, zuek hauko perkante bat, daukat perkante bat. Txorikaka gainean jarri. Oso normala da hau. Ikusi zela gare. Txorikaka gainean jarri naiz, tio. Beti bezu biak atxego, beti. Hala! Eta hoizipeko eta da ura. Zuek, tio, jaz... Behitu zelako politxa. Zuek, aldo zue flipa ikusten dozu zelako argi ona. Increíble, behitu zelako sunset politxa daukogun. Zuek, indogu fotos en plan txikitan. Uau, De repente, Vergara Aldo, Arranual, bueno, azkenean erabakido eta Arranual. Zuek, bozeno da saioan ere pensamentua kontatzen. Es que Andrea ez daula ala. Bueno. Hola zuek. Azkenean etxera. Estoy convencido. Pa una vez. Hola zuek, egunon. Gaur, igandea, goiez, herri urra etxera. Ez duz imaginizelako kogua daukaten. Ikusi tiempazua, ikusi belarritxako berrixak. Nago emozionauta. Eta ze beste txeiratik ingeratu naiz, eta goiez luzera. Helduga, konfundidu inda, txoferra, eta tardadu pila bat, baina helduga.
zuek, bueno, egon gaia eren egun ikusten, hemos cumplido, o sea, Joseba eta Telmo, kegauko esate, zelako persona honak gan. Itxen daben beruakin, eta oingoia solatzen bila, eta igual trago bat hartzera, eta igual talo bat, iratik talo bat nahi dau, eta igual no se entra bien. Eta ikusi, zelako bainatzeko gogoa. Ikusi, esan ezinetela bainauko. Zuek ikusi zela ez, bi koletero erosi ditut, errebeldei, jarraitu jozue, superpolitxak. Bueno, ante todo, acérquetak euskeraz. Jarraitzailea naiz. Zuek, sorpresa, zela ez, agertu behar zan. Agerretar bat, ez que gainera dia, hain altuak, ezin dala gestiona. Zuek! Ez dago nahi gara baina dago, eder! Herri urrats prai, baina euri gehiago. Bueno, januz grabatzen mai eta lixentzat, de repente berriro, kriston egun baina indau, emazeko brixata dauzkat oinak. Hola, zuek egunon, zen moduz, bueno, astelena da gaur, atzeldu nintzen, hilda etxera, baina hilda da, tipo, ezin dut nire bizitziakin. Eta aprobetxatzen dut gaur, erakusteko atzerosin ditxun gauzak. Alde batetik, bideoan ikusiko zinten bestela, errebeldei erosin dutan bi koletero, hemen dauko zuela bere Instagram kontua, eta honek dia aukeratu nitxun koleteruak bat Lorena, eta beste bat Morea eta La Rosa. Uste dut bastante nire koloriekin doiala. Eta gero bitxikulei erosinotzan. Erastuna, hau, beste bat aukeratu nebala, baina ezkenean, hau, hartu neban, eta gero erosin nitxun bai, belarretxako hauek diela preciosuak. Splash modelua da, eta uste dut badala bastante nire estiloa plan clean look batekin, hola iridistentiak, eski behitzat gat, superpolitxak. Eta aprobetxatzen dut esateko super ondo pasune bada, oza, este buru hau izan da lo más hori bai. Nago, eski zin dut nire bizitziakin geixo, eta ez dakit egongo dan bloga urrengo asteburukua zeda bat batean. Eta ez dakit egongo naizen gogotxu berriro grabatzeko. Orduan iguzue bat bateaneko bloga, lan komentarixotan, eta naino heldu bali mazate, komentau, jo que se, bela bat. Erosine bala hau Mercadonan, eta osaintzen dau super ondo. Hasiko naino heldu bazate, kandela bat komentau, eta komentau bebai, agar nahi duzuen bloga bat bateanekoa.